Gaueko 11:12 Atletico Madrid da Espainiako kopako lehen finalista, Bartzelonaren aurka 3-0 galdu du Camp Nou, baina guztira 3-4 irabazi dute Simeonerenek eta horren ondorioz Kartujako final horretan izango da Madrileko taldea. Bi taldeek aurreko asteburuan liga izan zuten, batetik Bartzelonak 4-1 irabazi zion Villarreali Camp Nou, eta tartieren Atletico Madrilek 1-1 irabazi zion Oviedori azken atzean sartutako gol baten ondorioz. Horren bestez, bi taldeak dinamika honean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta hori horrela Hansi Flickek eta Simeonek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Bartzelona Joan Garcia izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Kundek jokatu du eskuinetik, Cancelok ezkerretik, Cubarsí eta Gerard Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Mar Bernalek eta Pedrik, erdipuntan izan da Fermin, eta goian eskuinetik Lamine Yamal, ezkerretik Rafinha kapitaina, eta goian Ferran Torres Atletico Madridi dagokionez berriz, Muso izan da atepean, kopan ohikoa de moduan, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Llorente jokatu du, ezkerretik Rullerik, Janko eta Pubil izan dira atzealdearen erdialdean, Cardosok eta Kokek jokatu dute zelai erdian, Koke kapitaina, eskuinaldetik Giuliano izan da, ezkerretik Lukman eta puntan Julian Álvarez eta Griezmann aritu dira. Bartzelonarentzat zaila zen gaurko norgehiagoka, aurrekoan 4-0 galdu ostean 4 gol sartu behar baitzituzten kanporaketari buelta emateko, eta horretarako hala ere talde bat gai baldin bazen, hori Bartzelona da inolako zalantzari gabe, eta lehenengo minututik erakutsi dute hori, bigarren minutuan jada Ferminek sekulako aukera izan baitu, baina ez horretan bakarrik, goian presio oso altua egin dute, Atletico Madridi ahalik eta gehien ondoratu nahi izan dute, Laminek eta Rafinhak hegaletatik min egin ahal izateko, bigarren lerrotik ere askotan iritsi dira Pedri eta Marc Bernal, Cubarsí, Gerard Martin denak oso aurreratuta zeuden, eta Atletico Madrid berriz oso ondoratuta eta apur bat bere unea itxaroten. Hala ere, aipatu beharra dago Simeoneren taldeak baloia hartzen zuenean gai izan dela nolabait baloiaren jabetza luzeak edukitzeko, alde batetik bestera zelaia zabalduz, eta horretan fin moldatu dira Simeonerenak, baina gerora horixe Bartzelonaren nagusitasuna erabatekoa izan da, Lamin saiatu da izkin egiten, sekulako norgehiagoka jokatzetik iritsi da gainera Mataro herriko jokalaria, eta hori demostratu du gaur, behin eta berriro alboko marra bilatuz, bere kideak bilatuz, baina hasiera horretan mintzat arrakastari gabe, eta 13. minutuan 4-0 bati buelta emateko noski lehenik eta behin gogoa, grina eta sinestea behar duzu, baina bestetik zorte apur batek ere lagundu behar dizu, eta Bartzelonari kasu honetan ez dio lagundu. 13. minutuan Jules Koundek baloia kanpora bota du, ezin izan du jarraitu, ordura arte etzen oso fin ere ari, Laminek aurreraka edo erasoan protagonismoa erabatekoa baitzuen, eta gutxi sartu da hor sakonean, eta Jules Koundé eta bere ordez balde atera da, baina horixe, batzuetan zortea behar izaten da, eta Bartzelonak gaurkoan ez du eduki hasiera horretan mintzat, eta 13. minutuan alabeharrez lehen aldaketa egin behar izan du. Hala ere berdin jarraitu du Flicken taldeak, Rafinha pixkanaka protagonismo hartzen ere joan da, Atletico Madrid batez ere Griezmannen aldetik ez lana egin duen gaurkoan ere, Frantziako aurrelariak partida bikaina jokatu du, hasieratik egia da, amaieran logikoa den moduan, apur bat nekatuago zegoen Griezmann, baina oro har sekulako kanporak eta jokatu du ez, Wandako partida ere bikaina izan baitzen Griezmannena, eta gaur ere erakutsi du zertarako gai den, eta oraindik ere futbola baduela bere oinetan, eta Atletikoren atzealdean ezinbestekoa izan da, baita Lukman ere, eta horietan ez dute lortu egin batean Bartzelonak area zapaltzea, eragoztea,
baina bai deseroso aritzea eta ez aukera garbiak edukitzea, ez? Eta hala ere, lehen gola 29. minutuan iritsi da, kasu honetan Lamine Yamal normalean jokatzen duen aurkako hegalean agertu da, ezker hegalean, alboko marra bilatu, bigarren zutoinera baloia bidali eta Marc Bernalek muso bikain gainditu du ahoko zuloan zuen baloia Kataluniako euskarriak eta lotailu gurutzatua utzi zuen Bartzelonaren arrobian harri bitxietako bat, inolako zalantzari gabe aurten gainera lehen taldeko zenbaki hori lortu duena, 22 zenbaki hori, eta orain artean arazoekin eta lotaio gurutzatua utzita ibili da, baina itzulera, amestutako itzulera egin du. Golak sartu eta sartu ari da euskarria izan da ere, eta hori Bartzelonarentzat funtsezkoa da halako jokalariak area inguruan ere eta zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera presentzia edukitzea. Garrantzitsua zen Bartzelonarentzat lehen gola hau sartzea eta hortikan aurrera ere nagusi izan dira. Atletico Madrid saiatu da, baloia hartzen zuenetan jokoaren kontrola edukitzen, baina Bartzelonaren presioa etengabekoa izan da, oso gainean zituzten Simeonerenek, Flickenek jokalariak, aurrean batez ere Ferranek, Ferminek, sekulako lana egin dute hor Atletico Madrilen atzealdeko irteera horiek eragozteko, baina gainera horrek saria ere izan du. Pedrik sekulako lehen zatia egin du, beti bezala euskarri moduan jokatzen du Pedrik, gaur Marc Bernal izan du laguntzaile, baina beti zelaiaren 3 laurdenetatik oso hurbil ibiltzen da, gaurrare hurbilago ibili beharra zeukan, ezinbestean ibili beharra zeukan, eta hor nola hurbildu den, Kanariar uharteetako jokalaria, eta bi eta utzekoa egiteko penalti hori berak egin du, Pubilek penalti argia egin dio, eta esaten da halakoetan, bi zati dira futbolean, lehenengo zatia, bigarren zatia, 4 gol erdietsi beharra dauzkazu bai edo bai, kanporaketan sartu nahi baduzu, bada, bi lehen zatian erdiak behintzat lehen zatian sartzea ezinbestekoa izaten da, normalean, Bartzelonak hori egin du izan ere, Rafinhak bikain gainditu du muso eta ezkerraldera bota du, hortxe amaitu da lehen zatia, oraindik ere bigarren zati osoa geratzen zen, Bartzelona gezia goraka zuela joan da atseden aldira, Atletico Madrid zalantza gehiagorekin, eta bigarren zatian apur bat epaileari ez du esan, baina de Burgos Bengoetxea izan da epailea eta laguntzaile Trujillo Suarez izan du, eta bigarren zatian apur bat ies egin dio norgehiagokak, lehen zatian asko utzi du jokatzen, falta gutxi adierazi ditu, oso garbiak soilik adierazi ditu, eta bigarren zatian horrek erasan dio, nola baitean jokalariak beroago zeudelako, kanporak eta askoz ere berdinduago zen, batzuek emaitza mantendu behar, beste batzuek beste 2 gol sartu behar, eta kasu honetan oso paper zaila eduki du de Burgos Bengoetxea bigarren zati horretan, hala ere 22 protagonista berberek jauzi egin dute berdegunera, hortikan aurrera, eta, esan dezagun, bigarren zatian finago ibili dela Atletico Madrid, naiz eta Bartzelonak dominatzen jarraitu duen, jaun eta jabe izaten eta abar, baina egia da ez dela lehen zatiko nagusitasun nabarmen hori ikusi, ez? Atletico Madrilek, ikusten zen baloia zuenean nolabait bazekiela zer egin, eta hori oso garrantzitsua da, zer egin jakitea, baina bestalde ez zuten bat ere paper erraza, beti beldurra sartzen baitzaizu, kezka, zalantzak, eta horiek ez dira sekula onak izaten, 58. minutuan Lukman eta Kokek kendu ditu, Lukman garrantzitsua izan da gaur, aukeraren bat edo beste sortu du, ezkerralde horretatik ere izkin egiten, barnekaldera sartzen, min egin du,
baina ez du aurreko eguneko protagonismo hori izan, ez du gola sartzerik izan, ez gaur Atletico Madrilen desberdintasunak norbaiten markatu nahi bazituen gola sartu beharra zeukan, Lukmanek gaurko kasuan ez du lortu hori, atzealdean estaldura ongi egin dio Llorenteri zenbaitetan, eta bestetik Koke kendu du, Koke ez dut uste Simeonek fin ikusten zueni, gainera minutuak aurrera joan ala Kokeren presentzia behar bada zelaian etzen zinbestekoa, eta horregatik Sorloz eta Nahuel Molina atera ditu. Nahuel Molinak partidak eskarra egin du, ez da denboraldi ona edukitzen ari, Argentinako eskuinegaleko jokalaria, zenbait akats, Bartzelonaren hirugarren golean ere horri izan du zeresana, eta Sorloz berriz, horixe, baloia jaisteko, baloia mantentzeko, eta zuloak baldin bat zeuden, lasterka egin eta area alik eta azkarren bilatzeko aterea izango zuen Simeonek, lortu du, egin batean, baloia jaitsi baititu, bere altuera hori baliatu du, eta Sorlozek oroa ongi utzi dio Atletico Madrilen orekari alde horretatik. Bartzelonak ere aldaketa bikoitza egin du, Fermin eta Ferran kendu ditu, ez batak eta ez besteak ez duten norgehiagoka ona egin gaurkoan, Ferranek izan du aukeraren bat edo beste, baina nahiko desagertuta ikusi dugu, ezin aukerak sortuz, Ferminek ere, erdi punta horretan ez, normalean izaten duen protagonismo hori ez du edukitzerik izan, eta Dani Olmo eta Rashford irten dira, baina ez batak eta ez besteak ez dute eskatu, Atletico Bartzelonari eskatzen zitzaion hori eman, egia da, oraindik ere zelaian mantendu dituela Rafinha eta Lamin, ezinbestekoak, funtsezkoak diren bi jokalariak, eta eurak saiatu direla nolabait motxila euren bizkar gainean hartzen eta taldearen erasoa gidatzen, eta horregatik Rashfordek eta Olmok ez dute protagonismo handirik eduki. Minutuak aurrera joan ala, Bartzelonan mehatxatzen jarraitzen zuen, Atletico Madrid ala ere pixkanaka gehiago lasaitzen, esango dugu psikologikoki, Bartzelonak ez baitzuen hirugarren gol hori egiten, eta oraindik ere denbora, eta jadanik, denbora agortzen ari zitzaion Flicken taldeari, eta 79. minutuan Julian Alvarez kendu eta Baena sartu du, 3 aurrelarirekin ari zen, egia esan Atletico Madrid, Griezmann apur bat atzeratuago eraman da, Julianek ere ez du partida ona egin, ez du aukerarik sortu, egia da gaurkoa behar bada etzela beretzako norgehiagoka aproposena, eta Alexander Sorlozen alde hasieratik egiten bazuen behar bada une honetan beste modu batean izango zen Atletico Madrid, baloiak hartu, baloiaren jabetza gehiago mantentzeko beta emango zioken Sorlozek, baina ez du horrela erabaki, bere ordez Baena atera da, Baenak partida ona egin du, bi egaletatik aritu da, falta asko atera, apur bat zakur zarraren lan hori ongi egin duela esan daiteke Alex Baenak, eta funtzionatu dio horrek Atletico Madrid inolako zalantzarik gabe. Baldek ere min hartu du, gaurkoan Bartzelonaren lesioena gurutze bide handia izan da, 71. minutuan, eta gainera partidaren erritmoa horrek ere eten egin du, lana egin du, Baldek erasoan atzealdean gainera ez diote, espero zen bezain beste jan, badakigu atzealdean ze arazo dituen, eta bere ordez Ronald Araujo atera da. Ronald Araujo azken boladan ere estabil bat ere fin, hor gainera etenaldi bat ere izan zuen, eta hori sekula futbolari batentzat ez da ona izaten, eta azkenerako aurrealdean erdian ipini du Flickek, baina oso aloi gutxi iritsi zaizkio eta ez du desberdintasuna markatzerik izan. Eta aranon, 72. minutuan, Canceloren erdirak eta Bernalek errematatu, eta 3 eta utzekoa ipini du Bartzelonak, eta gol bakar batera jarri da. Horre Simeoneren taldeak zerbait egin beharra zeukan, alternatibaren bat bilatu, Flickena erabat kanporaketan sartuta, zelaian zoramena zen nagusi, eta 76. minutuan Giuliano kendu behar izan du, min hartu du, gaur ez da ere ez beretzako norgehiagoka izan Atletico Madrilen erasoan eta kontraerasoan, eta ez baititu egaletatik batez ere aukera asko edo jokaldi asko egin,
eta horregatik Juliano gaur ez du beste norgehiagoka batzuetan edukitzen duen presentzia eta desberdintasunak markatzeko gaitasuna eduki, eta berordez Jimenez irten da, atzealdean gainera sendo eutxi beharra zeukan Atletico Madrilek, eta Jimenezen sarrera horrekin bat planteamendua lau biko horretan geratu da, Llorente egal horretan sartuz eta Jimenez jankorekin eta pubilekin batera, horre Atletico Madrilek alternatiba hori lortu du, eta hortikan aurrera eutsi, bizirautea besterik ez zaio egokitu, Bartzelonak insistitu du, saiatu dira Flickenak alde batetik, bestetik, egaletik, erdiraketak eginez, egia da zenbait unetan gaurkoan ere Lewandowskiren falta hutsune hori nabaritu dela, Lewandowskik askotan erdiraketetan eta errematatzeko gaitasun hori bai baitauka, baina gaur ez zegoen bera eta Bartzelona horretan saiatu da, ala ere azken minutuetarako jokalari guztiak oso nekatuak zeuden, eta azkenerako De Burgos Bengoetxeak txistua joduenean, hortxe amaitu da partida, Atletico Madrilek egin du aurrera, urte askoren ondoren, uste dut 14 urte direla jada Atletico Madrilek ez zuela Espainiako kopako finali jokatzen, hortxe aurten iritsi zaio saria Simeoneren taldeari, eta ikusiko dugu, ea zein izango duen aurkari. Ze partida izango dituzte, bi talde hauek urrengo jardunaldian ligan, kasu honetan, batetik Bartzelonak Atletiki egin beharko dio bisita larun batean San Mamesen, eta Atletico Madrilek berriz Realaren aurka jokatuko du, beraz, kasualitatez jardunaldi honetan, Espainiako kopako finalerdietara iritsi diren lau taldeek elkarren aurka jokatuko dute. Gogoratu beraz, bihar itzuliko garela futbolarekin, Realak eta Atletikek anoetan jokatuko duten Espainiako kopako itzuliko bigarren norgehiagoka horrekin, eta gogoratu Bartzelonak 3, Atletico Madrilek 0, Camp Nou Atletico Madrid finalean izango da.